Eibarko Udalak Talleres Aibe industria eraikin zaharra birmoldatzeko proiektu irabazlearen berri eman du. Txontan dagoen eraikina zuzkidura bizitoki eta tokiko ekipamendu bihurtzea da helburua. Eusko Jaurlaritzako lurralde plangintza, etxebizitza eta garraio sailak Eibarko Udalarekin lankidetzan Europan lehiaketaren barruan planteatu zuen birmoldaketaren proiektua. Europan, Europako Batasunak sustatutako 2 urtez behingo hiri eta arkitektura ideien lehiaketa da, habitataren eta hirigintzaren arloko ezagutzan eta ikerketan sakontzeko helburua duena. Europan lehiaketak aukera ematen die bai arkitekto gaztei, 40 urte baino gutxiagoko gaztei eta baita ere administrazioei, laborategi antzeko ideien bitartez, proposamen berriak eta jarduera berriak proposatzeko gune konkretu batean. Gure kasuan, Eibarren aukeratu dugu Eibar faktoria zaharra. Dakizuenez, Eibar oso hiri industriala izan da, betidanik, baina azken urteotan industria asko handitzeko ahalmena nolabaiten murriztuta ikusi zuten eta alde egin zuten Eibarko hiritik eta horrek suposatu zuen Eibar bertan, hirian bertan gelditu direla hainbat eraikin inolako jarduerari gabe. Surgió la idea de presentarnos a Europan, que es una oportunidad única que sucede cada 2 años, en el cual se ofrecen una serie de emplazamientos para unos desarrollos de proyectos que suelen tener diferentes escalas. Y lo que hace más atractivo a este tipo de concurso es la posibilidad de arquitectos menores de 40 años poder acceder a encargos importantes que por lo general los tenemos limitados por el tema de las solvencias que se suelen pedir. Entonces es la vía de acceso a los grandes proyectos para arquitectos como nosotros. Miguel Ángel Díaz, Ignacio Hornillos eta Eduardo Dipre arkitektoek osatutako taldeak aurkeztu duen Ulises Big Odyssey, Ulises bere odisearen hasieran proiektua aukeratu da. Eraikin zaharra osorik birgaitzea proposatzen du, egitura mantenduz, volumetria handitu gabe eta eraikinean kalitate handiko logela bateko eta 2 etxebizitzak txertatuz. Proiektu irabazleak eraikinaren beheko aldea libre uzten du espazio publikoa bihurtzeko, gizastu bideko goiko aldetik Txontaraino doan pasabidearena konponduz. Ekipamenturako programa osatzeko eta Txonta kaleko 5. zenbakiko etxearen mehelinarena konpontzeko, 2. eraikin berri bat egitea proposatzen da, Txonta kalearen eta jatorrizko eraikinaren mailan eratuko den plaza publiko berriaren arteko irisgarritasunari konponbidea ematearren. Arkitekturaren bidez, konplexotasun handiko hiri ingurunea lehenaratzen da. A raíz de ciertas premisas, la primera de ellas fue conservar la identidad del edificio, es decir, no intervenir al edificio en su exterior, sino dejarlo como está porque consideramos que es parte identitaria del barrio y no queríamos alterar su morfología. La segunda premisa fue resolver una situación urbanística compleja por el enclave del sitio particularmente. Es un sitio como todo Eibar que tiene una complejidad geográfica. Y por último, se intenta que las viviendas sean viviendas de calidad, o sea, que no sean viviendas sociales con una connotación peyorativa, sino que intentamos que tanto las viviendas en el edificio nuevo como en el edificio viejo cuenten todas con la misma calidad. Eraikina 60ko hamarkadaren hasieran eraiki zuen Garaziaga Forja eta Torlejugintza tailerrak Máximo Trincado Solozabal industria ingeniariaren proiektuaren arabera. Azken eraikuntza jatorriz egin naizenaren bestelakoa izan zen, naiz eta volumetria berdinekoa izan. Gero, industria Saiberen eskuetan geratu zen eraikina eta bertan jarraitu zuen enpresa honek 2016an Matxariako industrialde berriko instalazioetara joan arte.